Ze formal aurpegia daukasun argazki horretan. Bai, oandik eno mundu ondo saltzen da, orduan danok ala esaten gera. Mundua gaixotze gaitu geho. Franco keman aldizu banderarik inoiz? Ba, hemen alkarrekin, hiru hartu ditugu, alkarrekin. Nik dakatena Frankona dakat, bante jakin etortze zan, da arduak eta kas daulago gauzak, kopa, eta beak ardo botella, ziak abiatuko nio, nik kas hartu nun, kopa arduak, guk mitxerina ikidun koederikona, 15 okidun. 15 zarte bi minutin ito ziran. Nola izan zen hori? Unza uru bizia ziren. Eta itxuten barran buelta eman, da gora hasi dira, eta urik ez tokin, nintzen treneria ondo joan. Ondoatu zian tokin. Treneria tingan saltatu bali maziran, ondo joko zuten. Baina ontzian treneria barruan uri beteta zan, da urak eman zituen arte. Askotan esaten ez behoneri nik. Jose Luis, ez tratago lagoen. Baina, hosti, ez dozuk uste. Ez da odolik, bueno, gola, me cago en Dios, ez dago. Olimpiak jokoetan egotea da kirolari baten ametzik handiena. Bai, diferentia da. Diferentia da eta. Gaixo, Koño, espaldiko, enu pentsatzen, nik ez da treineruan sekula, emeste olatu hartu. Eta jo olatu bat atzatik hartu eta pasa. Jose Luis Korta maxutasunez Bahia barruan. Bi urteko zantzilloa eman diete. Taban jendian eharrez, berme hori puntu gendu guziotela. Legiak jartzen duna, azeten, dopaje, remo español, remo basko. Nire bainekan gogoan dut momentura. Asamblea bat, honek esan Bartzula hori, aldin Bartzula, eta horako pertsona bat negarrez ikustia. No sé qué me da acuerda que en tu vida muchas veces no has llorado, ¿no? Nunca. Esan, kortak neharri indula da inu sinisteko honek. Etxea nolakoa da? Ba, oso goxua, oso atsegina, oso alaia, divertigarria. Toriko zaitu netik, toietena, aitona, hola, inagurragur, ingo jo agurragur, ta, botako jo, pa, tona eman, pa, itona hemen, pa, soinu bakin. Pa.